Ba, bueno, nik betidanik sorta izan dut hori Eraztun Berdea ba, beti gure ondoan izateak eta bueno, niretzako oso garrantzitsua da hirietatik naturara juteko aukera, ez? Izateak eta bueno, oso garrantzitsua da, ez? Naturak ematen digun lasaitasuna eta ingurua, ez? Eta ez dakit. Arnasa hartzeko gaitasuna. Ba, bueno, gustatuko litzaidake Eraztun Berdea betetzea, ez? Nolabait Eraztuna hori betetzea eta orduan ba bueno, espero dut guztion artean, ez? Bueno, hitz egitea eta adostea, ez? Eraztuna betetzea.